Listo. Ondo. Apa, gaixo. Vale. Vale. Eta gitarria baita, ezta? Vale, perfecto, orduan. Gabon, ondo? Bai, ikusi zaitxut, bai. Sea raro. Vale, vale. Vale, vale, ya está. Movida bate hondek, ez diat entelitzen ze pasau da, normalen baina uste, direkto gauzeo laizetegela. Hori, hainitzean komentatzen, nik errespetue mendi pasadoin gitarrista eta nahi zoatelak izton errespetue, baino egiz esan baiat, olako artista, olako talde, olako gauze hain nei personalki hainbeste betetzen atxiken zehoz ekartzen bat etortzean, ostia, geixo motibatzen hau, azkenin. Jo, Ez benetan esatea, azkenin iruditzen zitek, Ja, iruditzen mi zitek, esker ezagit. iruditzen zitek misioen abime dekela proiektu bat, kexo ezautu berko zian agendik, hortik hasiko nako. Iruditzen zitek kiston kurru eda hola, oinitzen goi hau hasiko bat jugitzeken horregatik, brutala. Mi esker ezagit zezan. Hori da bakarrik. Ba, esaizak baietzi, en plan, la hostia bat juk, esaizak, otzaiat. Keba, ez da inbesteko, baina. Bueno, azteko hori normalin, beti beste danak inazten hauen bezala, pixkat eskauko igual, eure burua aurkezteko, nundik atorren, zenbat denbora da makiken gitarrikin, igual ze bilaka eraukideken talde Bai, aldetik eta hola. bai. Ba, ni txikitan hasi nintzen musikakin, baino enitu nola klase formalak hartu 10 urte izan arte, uste, eta Eibarko musika eskolara, bueno, Eibartarra naiz, eta Eibarko musika eskolara jo nintzen, eta solfeo klaseak ikastera, eta bertan gitarra ikasi nahi nun, eta orduan nik gitarra elektrikoa nahi nun. Baina irakasle guztiak komendatzen zuten hasteko gitarra klasikoakin. Eta orduan, behin gitarra klasikoan hasita, gero ja bestia ikasteko. Gaur egun oraindik ez dakit zergatik esatean hori, edo Nik ez ez. dakit, baino halako mito bat da, ez? Ikasitzazu gitarra klasikoa eta gero pasa elektrikoa. Bai. Eta, bueno, hola hasi nintzen, eta egia esan oso gustora. Osea, gitarra klasikoa hartu nun, eta 4 urte zen nintzen gitarra klasikoa ikasten. Eta oso postik, baina momentu baten ja enindun hainbeste motibatzen, eta nire guztoko taldiak etzian hildo horretatik jute, normalian zian, rock, punk, metal talako taldiak. Eta orduan, gitarra klasikoa gaina irakaslea oso ona zan, eta oso maja, baino disiplina importantia, eta ez dakit, 13-14 urterekin pixkatola rebelde zaziela, klasera jun, eta etxeko lanakin barik, eta ez dakit zer, eta azkenean esan nun, bueno, hasiko naiz gitarra elektrikoakin, eta hori, udara baten nire guraso gitarra elektriko bat erosi zuten, eta alako mierda bat, ez dakit zen marka zan, Academy edo, Mitiko. baina zian 100 euro, eta etortze zan gitarra elektrikoa, ampli bat, apoya gitarras, puak, afinadoria, eta mierda bat. Baina, bueno, hilabete batzuk nintzen gitarra horrekin, eta gero ja nire lehenengo gitarra elektrikoa izan nun. Eta hori, hasi nintzen klasekin, eta musika eskolan, eta gero klasiak lagan ditun, bertan musika eskolan talde batian hasi nintzen, bertako alako sortzen dian taldiak, ez? Bai. Saxofoilaria, teklista, bateria jolea eta ala, eta bertsioak jotzen, The Police, Metallica, ACDC eta alakoak. Eta oso gustora egia zen, eta urte asko sola egon nintzen. Gero laganun, baino ez da gaur egun gitarra demanda, osea, arraro emateu, baino musika eskoletan ez dago hainbeste musika demandarik, edo ikasle demandarik. Jendia bere kabuz, usted, jendia gero eta gehiago bere kabuz ikastegula. Bai, bai izan dike. Interneten bai. kriston informazioa dago, bai. Eta bertako irakaslek
esateiate gaur egun, baita, gero eta jende, bueno, gutxio, ez dakit gutxio, baino rockan inguruan behintzat, gero eta ikasle gutxio. Eta orduan, batzutan irakasleak, nire irakasle horiak esate zian, jo, mesedez, ez dakeu gitarrista aurtengo kontzertua jotzeko, eta favore gisa eskatzen zian juteko, eta juten nintzen. Eta egia esan, pasaden urtean jun nintzen askeneko aldiz, deitu zidan, azkenian gitar jolia ezin izan datorri, eta bertara jun nintzen, abestiak ikasi, jo, eta gustora, baino ondo. Tala, gero gitarrian nere kabuz ikasten hasi nintzen, gitarra klasiak laga, nere kabuz ikasten hasi, Ire kabuz, esan nahi YouTubeekin, ez? Ire kabuz esan nahi pixkat... Hori da, bai, bideoak ikusten, irakurtzen, hori da, autodidaktan, autodidakta bezala. Eta momentu batean, ez dakit zeba, baino hasi nintzen gero eta harmonian inguruan green pixkatola ezagutzeko, gitarra naizta urte askoz jo, enun hola asko ezagutzen gitarren inguruan, osea, ezagutzen nun, baino ez ikusten nituen falta asko. Eta orduan hasi nintzen irakasle bila, hola, pixkat keixo ikasteko, eta jazzan munduan pixkat sartzeko, eta Donostin izan nituen bi irakasle, bat Mikel Romero, hola, prestatzen dituna ikasleak musikenera sartzeko, improvisazioa, jazz, harmonia. Eta gero irakasle pertsonal, gitarra irakasle pertsonal bezala, Brian tipo bat, Donostia, bueno, bilbotarra, peruarra. Abizen xelebra xamarra, ez? Brian tipo bat. Ez, Brian Atching da, abizena. Osea, Atching baita, abizena ez da. Ja, ez da baino, bai. Eta kriston tipua, izugarri jotzen du, oso gaztia, eta... Behatzi urte izango ditu, eta bertan musikenen ikasita, jazz, eta kriston espedientiakin, izugarri jotze du, eta berak klaseak eman zizkian, baita, eta horrekin nahiko base desentea behintzat, hola gitarra hobeto ezagutzeko izan nun, eta gaur egun nola nere kabuz ikasten jarretzet, baino noizbenka klasiak jasoz, YouTubeen ikusita, bueno, bideoak ikusita, irakurriz, eta hola. Eta hori da gutxi gora bera backgrounda, gitarren inguruan. Esan dik lehen Andonik, hori pixkat petauta itzegoala, ire mikroa, gero momentu batean ondo ondek, eta oin berriro hasiek pixkat petatzen. Bale, itxo momentu bat. Igual kablearen movida hori atzo komentatu gineana proban, txekit. Oin, zen moduz? Obeto. Bai, opertin jarrezko. Antzera. Antzera. Ez que batzutan aldatu inbardet sarrera. Oin hobeto. Hobeto? Bai, nik uste baietz. Bale, ez dakit. Ze hostia gertatzen, baino... Bale. Gero, Discordetik baita nire lagunekin jolastian eta hola gauza bera zate jate. Ostia, mikroak petau egite dizu, eta robota hotxa dekozu, eta hola iteet bakarrik sarrera aldau, pare bat aldiz, eta... On ja perfecto ziok. Listo. Vale, bueno, ja pixket dire background ikusi gaula, pixket ja bakik jungo batzuk sartzen pixkenaka gitarrizketa hobeto atal ezberdinetan. Eta, bueno, ja neuke interes minimoa da zeukat, ze askotan hemen jendik esatei, nola komposatzek eta nik belarriz, juten hau hemendik ona eta belarriz ateatzegatena. Nik imaginatzeiat igual belarria ikaso egite jokela, baino igual bai bilatzekela gehiago harmonia funtzionala eta nola erabili hori, nola egin igual batxekan modulazioak, modo batetik bestera eta horrelako mobidak, nola bizidek hori komposatzeak orduan. Igual gaur egun pixkat gehiago, baino betidanik belarriz gehien bat. Belarriz gehien bat modu desberdinetara eta beti ideia batetik hasita, edo akorde progresio batetik hasita, edo melodia batetik gero melodia hori harmonizatuz, edo ideia ritmiko batetik hasita, modu desberdinetan, baino gehien bat, 90 edo ez dakit zenbat, baino belarriz izaten hori da. Gero bai, ez dakit, bapatian nahi gabe belarriz modulatzen dut, nahi gabe. Baina gero kanta hortan berriz bueltau nahiet beste tonura.
edo tonalitatera. Orduan hortan bai pentsatet, nola bueltatu naiteke tonalitate hortara, baino arraro gelditu gabe. Gauza horietan bai, baino gehien bat belarriz. Bai, bai. Ados. Jode, hori ere horreken meritua zekak, ez? Ez nahiat, askotan igual zuzenean ja teorikoki dakizkiken gauza batzuk erabiltzen badituk juteko alde batetik bestera, azkenean teoria horrek agintzei, baina eugia belarriz hori barruan eukitzea nik adibidez ez zeukaten zerbait, hori guapo ziok. Bai, nik uste dala rollo influentzien kulpa, edo ez dakit kulpa, baina azkenin entzute ezuna gero ateratzen zaizu konposaratzerakoan, eta nahi gabe ateratzen da. Askotan bai, askotan, jo que se, kanta bat izugarri gustatzen zait, eta hori ateratzen dut, ikasten dut, eta batien ikustet kanta horretan errekurtso super guapo bat. Bardun ni pezatet, bueno, errekurtso hori erabiliko dut nire kanta batian, baino ez kopiatuz baizik eta beste gauza bat inez. Hori baita iten dut, bueno, iten dugu, eta hori beste forma bat da. Danok ite dugula, inkontzienteki edo naita, Bai, nik uste azkenin hori aitzek entzuteken horrek ire jotzeko erane asko afektatzeik, ez? Ni aurreko batean pasazitean taldeak inda, venga, breakdown bat behar dio da, hasi ninduan breakdown bat iten, da gero konturatu ninduan urrengo gunean nahi gabe joniala Panteraren Flots kantaren antzeko, oso antzeko break bat, da guan. Hombre, hori nik barru antzekat eta azkenean atera itek, ez? Bai, hori da. Eta hori gure temetan ikustea, ez dakit, baino gero pistan bat eman, baino norbaitek buskanda guali egin nahi badu, gure kanta batia nola referentzia, ze papatian, ez dakit ze noiz izan zen, baino kanta Emergence kantuan, gure epeko lehengo kantuan, alako, ez da breakdown, baino parte nahiko kaotiko bat dau, eta egun batean esan zian bateria joliak zeni, esan zian, parte hau da, de contorsionisten, ez dakiz ze teman gauza ia berbera, eta bapatian entzun, eta hostia, egia. Eta hori nahi gabe, ez da izan, bueno, hau kopiatu dengo dut. Baina, momentu hortan, hori buruanekan, edo genekan, ze hori, uste tideia hori lokalean aterazala, eta hori jo genuen, eta gerora hortaz konturatu ginean. Orduan gauza horiek goetan nahi gabe gertatzen dira, eta bai gauza bera. Berriz hasi mikroa petatzen etzekitei eman aldioken zerbaiti. Eske, etzekit zer nahi izan... Oin zemuz? Oñondo, bai, eske. Ondo, vale. Bai, eske, aldatzekenian txando hostias konpontzek. Vale, bueno, hori bakarrik baldin bada. Ja, hori, aipatu dek, hori lokalian, eta pixkat kompozizioaren asunto honen aldetik urrengo galdera hortizik. Bueno, normalean baita galdetzeiat, ea letra batetik edo melodia batetik edo nondik gaztezaten, zuen kasuan letrarik etziok, ez? Dana musika instrumentala, Ez. Kasu hontan ez. Eta igual ideiak etxetik eramate dituzue, ala gehiago dek lokalean improvisatu zateratze zuen zerbait? Normalian, etxean okurritutako ideiak eramaten ditugu, eta gero lokaletik baita ideia batzuk ateratzen dira. Bapatian jam alako bat egiten ari geha, edo batzuten be grabatzen ditugu, ez? Ze bapatian 10 minutu gabiltza hola jotzen, edo zer tontakeri, eta kriston ideia ateratzen da, eta mierda ez dugu grabau, ze hostia izan zan hori, orduan hori batzutan grabatu egite ditugu ensaion zatitxuak, behar genuken baino gutxio egiten dugu, baino gehien bat ideian okurritutako ideietatik abiatzen geha, eta gero edo lokalean ikusi, bata bestea irakatsi, hortatik, edo bestela honea etortzen geha, eta hemen ideiak grabatzen ditugu kubasen, eta bertatik garapenakin, edo ideia berriak, edo alako workflowa izaten dugu normalian. Vale. Orduan, esan daiteke misen abime ez dela diktadura bat? Ez, diktadura ez. Beti, Andoni txatian hau izatek? Broma, A ver... Ez, oaindik ez dik ezer esan, baina pa espada esateat. No, pixka, pike pixka, di. Bai. Ez,
gauza guztiak hiruron artean hitz egiten ditugu, eta beti hola ez dago halako ego ez dago halako ego gatazkarik edo ez gauza guztitako bai? Esate gandonik berak eiteikela esate jokena. Bueno, a ver, azkenean normala de baita igual talde baten, badibidez, gaina harmonia ganda horrelako hainbeste lan egin baldin badek hortan, normala de gero baita ideia gehien arteratze zaizkion pertsonea, oso zaiak talde baten taldekide guztiak maila berdinean ideiak ekartzea, ez beti ongo pertsona bat edo bi daukatena besteak baino plus bat gehiago bezala. Igual kasu hortan azkenean daukat plus hori. Bai, baina nik ez dut uste hainbeste danik hori ez, ezagutza aldetikan gehiago naizela dolako ez, bat ez be, igual konposatzeko edo konposatze prozesu hortan esperientzia gehiago dakadala edo urte gehiago daramazkiala hortan, ze txikitatik ja gauza tontakeria konposatzen ditun, eta hortik ditu talako 15 urtekin gitar pro mierdan idatzen ditun olako kantak. Ta hori, Andonikin hitz egin da, eta hola, berak esatezun, ez sekal alako esperientziaik, eta orduan kosta egiten zitzaio hola, nundik azten naiz. Baina beste batzutan, batian, ideia bat ateratzen zaio, eta esate, ideia hori oso ona da, tapin ideia bat, edo ez dakiz zer. Ta kero, garo, arazoa da, hortik hasi eta hori garatu. Ta hori, nik uste iten ikasten dala. Ta hori dala. Baita, zuen kantuak entzundare, nik, a ber, nola egin aldean galdera. Badago autoexigentzia maila oso handi bat, egite ditu zuen kantakiko, etxeatela konformatzen ateratzen den lehenengo gauzarekin, baizik eta horratzean dauela buelta asko eta asko, ez? Batzukin, bai, beste gauza batzuk ateratzen dira, bapatian, eta esategu, ze azkar atera da nau, eta beste ideio batzukin, esategu, ez dakigu hau nora eraman, edo nundikan eraman, gero ez dakize beste parte batera iristeko, eta askotan ez dakigu, bueno, venga, fuera, a tomar por culo, eta beste gauza batera. Igual zentzu hortan, bai, baino, bueno, ez dakit. Bai, ez izango nuke eta listo. Bai, eske, a ber, jartzeko adibide bat edo bezala, eta ez tekau menospreziatzeatik punkiak edo punk rocka, baino, igual punk rock talde baten taldearen esango jau ezaugarri nagusiak igual beste batzuk dituk, zue bezalago metal progresibo talde baten beste gauza batzuk eskatzeizkik jendeak esango jau, ez? Igual punk rockean berdek riff bat zuzena, zorrotza eta pin-pan. Eta igual zuek behar dezuea gehiago, amalgamak, progresibidade bat, bai, beste elementu batzuk igual sortzerak orduan komplejoagoak direnak, ez? Bai, hori, azkenin nik uste genero edo estilo desberdina dala, eta horrek eskatzen du besta, baina ez dugu pentsatzen askotan, bueno, gu genero gea, edo estilo gea. Ze tema berrietan batez behi ikusiko da tema oso desberdinak diala. Eta hildo arrarotatik batzuk, beste batzuk ez, pixkat normalagoak diala, esango nuke, edo... Baina, bai, hori, nik uste genero bakoitzak eskatzen du gauza bat, eta azkenean baldin badakizu ze bilatzen ari zean, ba ez da barazoik. Berriz hasiek mikroa petardatzen, betire izango jat mikroa orduan pinpa, ez tegire kulpa, esan nahiat. Nik esateiat, ba hori, a ber, momentuan arreglatu alba jau. Claro, listo? Bai, listo, bai, normalean hau itekenean listo, ja. Hori, esan den gauza bat pixket interesa piztu duziakena, kanta berriak. Momentuz Mise Nabimek EP bat, zeokak aterata ez, Emergence EP hori. Bai. Laizter beste EP bat edo disko luze bat ikusteko moduan izango gaituk, edo nola dara mazu hori? Bai, nik uste baietz. Osea, gure ideia da seguruenik udaran grabatzia. Eta gero aurkeztea ja ez dakiguz. Epean esperientziakin bakigu
lan bat aurkezteko atzian daon lana asko dala. Ez bakarrik grabaketan, azketa eta guztia, batez be gero marketing edo prozesu hori ez, zare sozialetan, bideoklipakin, eta gu hortan nahiko, ez dakit txarrakean, baino zudau egiten dugu, eta normalian ez dugu, inbarkagunek askoz gehiago. Eta gure ideia da, hobeto prestatzia beste guztia. Adibidez, pasaen urtean duela urte eta piko ezagutu genuen Wizred taldia, haiekin jo genuen, Bilbotarrak, eta Wizredeko abeslaria, Daniel, superona da hortan. Eta asko daki, berakin hitz egin da, eta tipoak asko kontrolatzen du horren inguruan, haiek EP bat atera berri dabe, oso ona, eta no replikan deitzen da, eta hori jundia singleak ateratzen, hilabete, edo 3 hilabetean behin, edo ala, danak danak ez, baina ia danak bideoklip batekin, berakin da baita, berakiteu ia dana, eta kontaktau ite ditu medioak, alako Spotify playlistetan kantak sartze ditu atera baino lehen, ez dakit, azaldu ziren, ez dakit oso ondo nola iteun, eta joe, kanta bat ateratze du, eta ez dakit zenbat bizita, ez dakit zenbat, eta hori ondo dao, gero eta jende gehiago esagutzeko ite dezuna. Eta hori pixkat hori gure punto flakoa litzateke. Hombre, hor aitortuko jat gureare bai, zen nahiat, azkenean, igual norbaiten musika talde bat ingo jat, pentsatzeko genean eta aztekenean gauza hori egiten, gero este konstiente, hori atzean ze lan egin merdan, hori basaretan, eta holako mierdetan, eta ez teke erreza, zen nahiat, asantek adibidez, hori, pertsona horrek, Daniel horrek, bideoklipak bera grabatze ditula, claro, hor ja, balda ize pentaja daukekan. Guk hilabete honen amaieran, hemendik astebete, 2 astera, erdi primizian kontatzea hemen, estrainatuko diogu bideoklipa eta ordaindu dizkia 100.000 euro. Eta nahiko merke atera zaiguk. Esatekena, claro, nahiko talde txikia baldin maiz, edo oraindik ez baldin maukak bagaje bat, ekonomikoa eta bar, eske estar ezin deke hainbeste sartu edo hainbeste inbertitu proiektuan, ez? Hori da, bai, hori da, guztiz ados. Gaina gu, justo, EPA izan da dana, dana autoproduzitua, dana grabautan aztuta, hori, bai, masterizazioa ez genuen guk egin, kanpora bidali genuen, masterra izateko, baina beste guztia gukien dugu. Iba, oso ondo ziok, Ba, mi esker. Oso ondo ziok, Eta horren atzian lan asko dago, eta askotan kriston liadas. Kanta bat komposatzia, ondo, gero ikastia, grabatzia, gero ez dakit zenbat 1000 aldiz entzun, gero berriz nahasteko, gauzak editatzeko, edo arreglotxuak iteko, gero ezkenian katzuta espertzen zea, baino superaskar. Eta hori beste arazoa da, edo nik uste dut hola. Zure kantuta aspertzea pixkat. Ja. Igual orokorrean talde o jendea orokorrean egitekenak produktore batekin grabatuta produktore aspertzen de kantakin eta ez ez taldeki Bai. Ados. Ba, nahi bak pasatuko gaitu ja urrengo atalera, pixkat komposizio alde batera utzita, baina, euk nahi baldin badek beste zerbait ola aipatu komposizioari buruz iruditz zaikena, aldekela oso esanguratsua, edo... Ez dakit. Zait okurritzen, oin momentu. Ados. Ze baldin baket, esango izut. Earki, goazen aurrea, ze usteat atalau oso politia geoko gala eta oso interesanti zengo gala. Osea, teknikaren atala, ez? Orduan, lehenengo gengo jaten galderaek aber baukeken praktika rutinarik. En plan... Normalian ez baino, zehose berri ikasi nahi dudanean, bai. Osa, zehose berria ikasi nahi dudanean, edo kontzeptu bat, edo ideia bat, edo akorde bat, edo ez dakiz solo bat, edo ez dakiz zena, orduan, bai. Hori bai, beti tendet, beti. Ia beti tendet kalentamiento txo bat, eta hortako ite ditut, normalian itendet, ez dakit interneten ikusi nun duela, ez dakiz zenbat urte ikusi nun alako... A ver.
behatzak berotzeko ariketa bat, baina tontakari bat da. Da pixkat behatzak sentitzeko ondo. Normalian nik eskuak oso hotzak izate ditut, eta pixkat hobeto sentitzeko. Ite... Zutea? Bai, baina haide berriz petardeoa bietan, Vale, esango nik. Bai mikron da bai Vale. gitarran, Vale, oin? Bai, oin perfecto. Ariketa tontakari bat da, baina itet. Tontakari bat emategu, baino kostatu iten. Gero pixkat zabaldu. Gitarra joanek pixkat, audioa, txekit zerbait iman dioken gitarra tartean zuena. Bale. Bai, Hor bai. aldatzen dudanean, kendu iten zait, audio para músicos. Vale. Tardun berriz eman bar diot. Vale, oin bai. Baina hori, ariketa tonto hau. Eta gero baita eskala kromatikoa, ez? Mitiko. Eta hori. Edo soka batian. Ritmo ezberdinetara, edo lehengo beltzak, edo gero tresilloak, ez dakiz zer, talako gauzak pixkat berotzeko. Askotan. Ados. Eta gero ikasi nahi dudana, praktikan jartzen eta jo que se. Horren arabera, ez? Segun zeari ezin ikasten horrek eskatzen horren arabera. Hori da. Eta hori izatea, errutina bat baldin badao, hori da. Eta gero, bapatian, normalian, zeuze praktikatzen ari nahi zenian, bapatian ideia bat, agian okurritu bite zait, edo askotan kalian, bapatian melodia bat edola, eta grabatzen dut mobilean, eta gero etxa etorri, eta gitarra hartu, eta ez berotu, ez ezer hartu, eta saiatu ideia hori aurrera ematen hori da. Baina normalian hori izatea. Ados. Errutina. Bale, oin galdetu goiat, aipatzea eta jotzea, nahi baek, gustoko dituken teknikak, ola, espezialki asko gustatzen zaizkiken teknikan batzuk. Asko gustau, ez daketola teknika favoritoik, baina ni urte asko zibilin nintzen tapina ikasi barik, ez? Osa, entzuten nun, eta hola, ke guapo, baina nun alako grinek tapina jotzeko. Baina, hasi nintzanean metala gehiago entzuten, momentu hortan esan nun, tapina ikasikoet. Ta gauza bera Sweet Pikinakin, Sweet Pikina entzuten nun, eta, bueno, guapo, baino zaitola asko gustatzen. Baina hasi nintzen hori, death metal melodiko entzuten, edo... Ta hori, bat, nire death metal talderi gustokoena Silosis, ez dakit ezagutze esun? Entzutez bai. Entzunetz egiten entzun diaten inoiz. Gitarjolia da Josh Middleton, oin da Architectseko gitarjolia baita. Vale. Hiltzanian beste gitarrista beratu zuten, eta Silosis taldea lagazun pixka atola alde batera. Bene eman zidan, baina bueno, oin atera berri dabe diska bat, ez dut entzun, baina bai. Ta haien kantak ikasiz, ikasi nun Sweet Pikina. A ber, jotzeat ikan. Baina bai. A ber, aspaldi ez detela jotzen, baina dao kanta bat, adibez, lehengoa izan zen, usteet, enpirre alditzen da. Ta hasiera da. Eintzen, estandarren afinota da. Alako intro bat dao, eta bapatian sartzen da, ez dakit, 200 BPM-etan edo hola, Sweet Pikin bat iten, dana ingoet motel hasieran ikusteko, baina da. Entzutea ondo? Bai. Vale. De lujo zio. Zakit oso ondo jotzen, aspaldi ez detela jotzen, baina... Justu joan da soinua erdian, tío. Si joan de puta madre eta de repente junda. Baina, buah, txikito. Berriz jarriko, Ez que... Batean, elkarretatu bai aiz, baina... Hauek mitiko momentua nik nahi datela probatu, egiten, pixkat. Ya está. Ez, oaindik... Ondo zutea? Oaindik ez... Oaindik entzute pixkat guarradakin. Eta oin? Ontsa ez da mauz? A ver...
baita, oendik petardeo akin, tío. Txe, azteke... Ontxe? A ver, kaixo? Oin bai. Oin bai? Ta hau? Bikain. Vale, refa... Ez dakit oino ondo jotzen, eta askarrago da, uste berregun ppm-etan dala, baino alako zehose da. Ba, alaren igatu negoia, en plan, okei. Así que... Ta bai, alakoa, gero beste kanta baten soluan alako suipiki berbera iten du, eta beste kanta batian, hasieran Miserabimeko taldekideekin, guazi ginen jotzen coverrak. Juntau ginen egun baten, hola, coverrak jotzeko. Eta Silosisen coverrak jotzen genitun, aspaldi duela ja urte batzuk. Ta beste kanta batzan Fear the World, talako beste suipikin bat zeon. Ta usteet zala, etxoin? Arpegio berbera. Bai, onaino? Alako zehose. Obeto jota, baino alako zehose zan. Joder. Ta horrekin ikasi nun, ta zieran gorazet zala. Baino gero hartze jozu hola trukua. Bai, ta errezo iten da. Ba, zui pikeinak azkenean ere eta justu aurreko astean komentatzen nien egoitzekin. Netzat putaek, hori, ikasi eran sartzizkioken orduak, en plan, piritit, poliki jutea ize egiten, en plan, eta iristek momentua ja, velozidade pixkat sartzeko aukera mateikela, baina gero egote baldin maiz, hilabete batzuk jo gabe, eta ezer praktikatu gabe, derrepentek ez hasieratik astea berriz, zeia memoria muskularra hortziok, ez? Bai, hori da. Baina, ostia, berriz lehen garaian lortutako nivelera iritsi arte... Bai. Eta gaina, ne ustez, eta imaginatzeat ados egon baitzela, en si teknika lortzea aztek zailak garbitasuna lortzea. Hori dek beti, ne ustez, olako tekniketan gitarristan burroka, ez? Bai, oza, guztiz adoz. Eta gaina niretzat zailagoa, niri behintzat zailago iten zait eskuma. Bai, Puan asuntua, bai, batez be, poliki jotzerakuan egiten zunean... Hori hola polikiterakun, oso erraz jute zait. Osa, ez dakit, baino, askar jotze zunean akatsak disimulatu egiten dira. Bai. Errezo. Ta hola ondo jotzia motel, ta gero pixkat gutxinaka abiadura igotzea, kostata, baina bueno. Hori, zuipikina eta tapinakin ber, gauza bera, tapina... Bale, aprobetxatuko eta urrengo galderarako dekela tapinaren testa, en plan, así que bota aire tapinik onena. Onena, ez dakit zein dan onena. Burura etortzen zait gure kantu batena, hasiera Reflexionen kantua... Tapin hori. Guapísimo. Ta hori izan sintetizadore bat, oza, hori komposatzerakun izan sintetizadore bat. Ta gero pentsa genuen, bueno, gitarrakin joko dugu. Ta hori pentsatzea, nola joko dugu. Ta hola, eta azkenean bukau zan gitarra tapin bat izaten. Baina tapin honena ez dakit. Nik aspaldik hasi nun, ezautze zu Animalsaz, suposatzet baietz. Animalsaz tosina basi, tío, Horia, kafo kantan tapin txungo hori. Kafon, tapina, A ver... Gogoratu junde berriz audioa, así que aprobetxatu zela kortako, baina horretik. Kafo, ni gogoratzen mitiko sweep imposible hori, eta gero, guztiak basekia zesateken, usteat, baina momentuz ez etzia... Oin, zemuz? Antzera. Oin, zemuz? Oin, perfecto.
Oin perfecto. Vale, tapina, a ver, nola zan. Motel, zan alako igoera bat, eta gainera hori zan, zen ikusten nuen, entzuten nuen kanta, eta nola hostia jo zeu tapin hori. Eta bere bideoak ikusten aspaldiko, duela 10 urteko bideoak uste diala, eta karo, tapina jotzen du bi behatzekin. Tardun, iten du... hori goera. Alako zerbait. Eta gero egiten du... Tan. Bai, eta gero egiten du... nola zan bestia... Alako zerbait, baina hori oso azkar jota eta oso garbi eta oso ondo. Aspaldi ez etela ondo la jotzen, baina hori ikasten hartu nun pixkar soltura bi behatzekin tapina jotzen, baina bueno. Nik bi behatzen ikasi nean mitiko Joe Satrianiren Midnight. Ah, bai. Ez teknika berdina, baina... Bai. Ez da gitarra entzuten, bakarrik entzuten mikro... eske irizaukat jarrita mikroa, orduan, direktoan entzungoi be jartze baiat volumenakin, baina ikazin den entzun, bueno, sin más, teknika horrekin ikasi niala, eta guapo haziok, baina, alare, ostia, eske soka berdinan sartzea bi... Ja. Eta hori gurutzatzen zaizunia nola behatza eta egin berdezu honekin goian, gero beian hori super arraro egiten zaitu, baina, bueno. Nik ikusi nian Animals as Leaders oain dela... Betzekia ze urte izango, baina Resurrectionen ikusi nizkion. Bai, nik baita hori zantzan, lehengo aldiz. Egon itxean, kontzertu hartan? Bai, kontzertuan, gaueko ordu bitan edola izan zen. Bai. Ni noan kao. Da, igual, ni jarri nitxeanan eta jarrita. Ia kontzertu guztia jarrita, baina, eske ze pasada tozina bazi, Jo, bai. Biak, irurak. Beste are oso ona, baina eskela, azkenean tozine beti moitzek igualtzea gehiago solista dekela kontra komillas. Bai, hori da. Tipo super virtuoso, eta teknika izugarria. Pasada. Bai, itzala mateio besteai, baina bestia kriston gitar jolia da. Bai. Javier Reyes. Bai, beste proiektu badakan Mestiz deitzen dana, eta niri, izugarri gustatzen zait. Ez badizu entzun, da musika baita instrumental, hola, eta influenzia latino, klasikoak, eta super guapo. Mangozo bat, biztazo bat. Bai. Vale, venga, hemen jongo gaituk. Eta teknikal... Esan. Taldetik gehiago... Bueno, zampina... Osa, tema batian dakeu baita Animals as Leader entzun da, hori izan duen, ke guapo hau. Ta gure kanta batian dakeu... Kanta batian dakeu zampin errez bat, osea da... Hori azkar. Rollo ejercicio bezala, baina gero esan denun, bueno, hau jarriko deu kantan, eta hor, egitek, zeakin behatzloideakin eman, eta honekin beste kolpe bat, ez? Behatzloideakin itezu bera, gero gora, eta gero beste behatzak. Segun eta zenbat kolpe eman nahi dituzun, erabiltzezu behatzloidea, 3 kolpe, behatza bera, gora, eta gero indizea. Eta hola. Eta hori mitiko ikasi nun... nola itzen da, bestia, The Woven zampina. Nola da... Está aquí. Pena bat, Joandek berriz soinua hasia izenan zanpinakin. Sentitzea teotea den bro, zian molestatzen en plan desea, baina, claro, momentu baten arrelatu aldeken... Bai. Ya, listo, ya konponduta. Listo? Ondo? Bai, konponduta, ya. Vale, perfecto. Ba hori, ez dakit oso ondo jotzen, oin, ez da, baino... Alako zerbait. Erki.
Venga, ba, gadet urrengo galdera, engoiat, hauei pixka ditu, pixkat puteatze aldera. Adibidez, teknikaren bat asko kostatzen zaikena egitea, edo kostatu izan zaikena ikasterako orduan. Neri ustez, gehien kostatzen zaien teknika da alternate picking. Bai, Osea, bai, ze ez dut hola inoiz hartu denbora ondo ikasteko, ondo jotzeko talako soluak, eta askotan trampa egiten dut legatoakin. Dale, bai, nike bai, Baina askotan entzute ditut, batez be metal solo asko dia alternate picking, ato be tik, eta super guapo entzuten da. Super komprimituta, hola, erdiko pastillakin edo goikoakin, eta soinua asko gustatzen zait, baina ez dut hartu inoiz alako denboraik hori ondo ikasteko. Eta hori esango nuke gehien kostatzean ala. A ber, eskala bat igo geitsi izak saiatu, bai. Adibidez, parte, solo bat asko kostatu zitzaiana ikasten, eta ha salir super mal, da Silosisen beste... soinua... Silosisen beste kanta baten solua, dala Mercy, eta solua da, azten da... Eta oin, sartzen da parte hori, dana... Halako zerbait. Baina parte hori justo... Hori karbitea asko gustatzen zait. Baina, joder, bueno. Eskerrak kostatzen zaigen alternate pikina. Ez, baina ez da garbi hola entzuten. Sentitzen zunean eskutan, mierda. Ez da koordinazioa ondo, baina, bueno. Ulertzea. Vale? Eta on galdetuko jat, ea bada on misen abimena, bueno, baita ez diago itzegin Big Bandeatik, baina hori baita bai. Donostiko Big Bandean, ez? Bai. Ariaiz. Eta bai misen edo bai Big Banden baziok kantaren zatiren bat, ja mentalki ariaizela prestatzen plan ariaiz jotzen eta ja ariaiz en plan venga, vamos a plan preparatu baitezen badator zati hori. Adibidez? Bat baino gehiago. Osea, misen batez be, bat baino gehiago. Igual argiena, ikusi nunean Andonin gitarrizketa, parte berbera dala. Vale. Osea, bat parte berbera da. Ta, kanta berez da drop zen. Hau dao estandarren eta zuzenekoan eroitzen dut drop pedala. Ze bi kantu, epean bi kantu dia drop zen. Zartu nortako erabiltzen dut. Oin ez dao drop zen, baina bueno. Por cierto, hori zazpizukako gitarra nola, zer dago, sin afinauta? Karo, bai, osea, da epeko kantak bidia, Emergence eta Drip izan zian lehengoak, eta komposatu genitun drop zen. Osea, 6 hori da beste gitarra batekin, 6 sokakua, eta drop zen. Eta gero, 7 sokakua erosi genuen, eta seginan beste esplorazio prozesu bat. Eta orduan hasi ginen jotzen estandarren, baina nire 7 sokako lehengo kanta, ikasitakoa, izan zanez Animals as Leader zen Tooth and Claw, eta afinazio hori da, drop D, baino si batekin. Vale. Estandar, baino drop D. Vale. Afinazio horrekin hasi nintzen komposatzen beste kanten ideiak. Eta hola gelditu da, baino kanta berriak gehien bat estandarren dauz. Osea, estandar... Eta si. Estandar si, hori da. Ze gitarra hola mastilla visualizatzeko asko zerreza egiten zait. Notak nun da zen, intervaloak, akordeak, askotan dropakin galdu egiten naiz. Ez daki nun da hon. Bai, nire gertatu zeik hori, Bai. Berriz jundeik audioa pixkata la puta, así que jo aurretik zati hori jartzen badek ondo. Hani jarriko jat hemen garbi bat, ez, oaindik ez. Jarriko jat garbi bat, tartea mein egiteko bitiko... Bale, ointe moduz? A ber, itzin pixkat? Kaixo... Oaindik bai, oaindik pixkat bai. Ja, bestela lasai, ez jarri aldeat mitiko technical difficulties.
Ya está, ya está. Joder, qué coñazo. Ja, pena bat, ez dula oso ondo funtzionatzen horrek. Hori, egiten esan dut Andonik jozun zati igual hori. Partia, hola Motel J, litzake, da emergien zen parte hola txungo. Itxoin, bai, oin bai. Da. Hori hola Motel J eta hola ja kostaite zait, egoten zea aste bete riff hori jo gabe eta junite. Eta hola, azkarra J. Nahiko txar, baino, bueno, hori da rifa. Ostia, eske... Bai. Batez be, sweep picking txiki honetan. Zuzenian sartzen zea, tapping party batean, nola? Eta gero berriz. Eta gero. Bajada kromatiko hori, eta berriz. Ostia, eta hori izatea, Bai, siniste, ja. Ni akordatzen hauke estudizu neon gitxanin gure epie grabatzen, esan itxoan, inean, sweep picking batuan, nahiko askar, entre comillas, eta estudioan jotzen, nian ateratzen da, esan itxoan estudio, joder, en qué momento se me ocurrió que iba a meter esta mierda? Totalmente. Imaginatzeatik iguala pentsatuko gela, ez? Bai. Esatik Andonik jarri dik parte hori eta kareto bat, en plan... Ja, parte hori eske, ostia. Bai. Ta gero beste parten bat, bai, osea, gehien bat bakarrik gelditzen naizen partietan, ez? Hori dia, como, tentsioa, pixkat. Bai. Ta reflexionen dau alako sweep picking bat, justo, parte batetik bestera aldatzeko alako subitxo bat. Ta pasatzeko. Sweep picking hori. Justo ontatik pasata. Hori garbi jotzea da nahiko hola, zuzenekoan da, como, hay que prepararse. Ja. Ta batzutan ikusten naizenean, como, gaur pixka tola motel nabil, alako amengo partia ez dut jotzen, eta zuzenean juten naiz. Itxoiten dut, eta zuipikina jo, parte hau jo gabe. Eta listo, alako truko edo trampa. Bai, hombre, nik neuk zuzenean ikusi zintuztean Eibarko gaztetxean behin, eta harritu nindun gauzetako da zen, ostia, ikusita epean ze nivel eta ze nivel tekniko zeon, eta nire en plan, ostia, hauek, direkton, ondo defendituko ditek, eta bai, plan, nik gertenian handik oso sentsazio nakin, plan, ostia, hauek jotzei be. Gaur egun bai, baina hasieran pixka... Ja, honek, hau aprobetxatuko ja digo aloen galdetzeko, nahiz da beste atal baten gauden, hasieran nahi nian jarri Villa de Bilbao lehiaketako bideo hori, eta esan hori ez jartzeko. Zer gaitik? Villa de Bilbao hortara aurkeztu ginean 2018, justo taldia sortu zanian, sortu zan, eta komposatu genitun bi kantaterdi edola. Eta ez dakit nun ikusi genuen, ni genuen ezagutzen Villa de Bilbao konkurso hori. Baina hori da. Eta ez dakit nork esan zigun, agian eraitak esan zigun, ez dakit. Baina jo ikusi hau lehiak eta tal, eta bertan eskatzen zen bidaltzea 3 demo. Eta gu genitxun sortuta 2 demo terdi. Eta orduan pentsa zala agian ekainak bat epea.
eta orduan esan genuen, bueno, kaina emango dio, eta, jo que se, edo zer gauza hola azkenengo kantakin, eta bidali. Eta bidali genitun demoak, eta, sin más, ikusiko dugu, ez? Osea, pasata jende asko eta asko aurkezten da, eta bidali genitun, sin más. Ba, jaso genuen emaila esanez semifinalea pasaginala. Tardun, kontzertua zen iraian ez dakiz segun. Vale. Eta justo, eta join behar genuen gutxienez, gutxienez ala edo gehienez, ez dakit. Edo hori bete behar genuen. Ordu erdi edo eta 5 minutu bete behar genitula. Edo, eta gu, hiru kanta ditugu. Osea, dia 5 minutu. Es imposible. Yeah. Eta gaina justo udara, ez dakin oro porretan, gaina beste gitar jolea, Jon Zubi gaur, zeon medikuntza residentzia egiten, residentzia ez, mir azterketako prestaketa egiten, ez dakit. Baina kanpoan zeon. Eta orduan zan, panorama hostia, beste 2 kanta terdi gutxienez konposau behar ditugu, eta denbora oso gutxikin, oporretan jun, ez dakiz zer. Eta orduan konposau genitxun faltazianak, Framez eta Way Out, baina rollo kilikolo, gitura bakarrik, floritura zoik gabe, baina bueno, ideiak zeuden, eta orduan nola pixkat montain genitun, eta ni oporretan jo nintzen gitarrakin, eta karo, beste bidatzeko, pues, gitar prora pasa ideia guztiak, gero bidali, eta gazuk hau jo, nik hau joko dut, eta ez dakiz zer. Ja. Eta bueltau ginean, ensaio bakarra izan genuen, 3. Eta bueltau, eta hasi jotzen, eta bestiak esan, baina parte hau neria zan, eta nik ez, hau neria zan, eta hau zeuria zan, ez dakiz zer, kriston lioa. Ensaio batekin junginan, abestiak erdi konposatuta, erdi praktikauta. Gero, arazo bat izan genuen kubaseko, ze ez dau baju jolerik. Orduan guk sekuentzia dakeu kubasen, eta bateria jolea oin inearrekin juten geha, baina momentu hortan, eta gutxira arte, bateria joleak eraman zituen bakarrik berak kaskuak, eta entzuten zuen metronomoa, bajoa disparau, eta horren gainean gu jo. Eta arazo bat izan genuen kubasen, kanta batekin dana mugitu intzan, ez genitun jarri alako blokeoak, ez? Pistetan. Ez markadoriak ez blokeoaz mugitzen baizu pista bat, ja desinkronizatu bite da, dana, metronomoa eta bajoa, eta mar por culo. Eta hori gertatu intzan. Eta lehengo kanta izan zan hori, ja lehengo kantakin, a tomar por culo, berriz hasi behar, urrengo kanta más o menos atera zan, quiero ez dakiz zenbat dio, eta bueno, desastre. Baina bueno, hortik ikasiten da. Por cierto, hemen esateik, antzeni bat imaginatzea dekela miseko baterista esan dituna batik. Bai, esan dik, 25 minutu dituala, eta joder, egunean bertan amaitu genuen kontzian introa. Preparadísimos. Egia. Bai, baino, kontzia baino ordu bete leno, ez daki gora junginan, sofa batera, eta venga, intro ingo deu. Eta intro ingen. Egia. Nintzen goratzen hortaz, bai. Eta gero, Andonikin Andonik, gitar jolea juntzan, beste gitar jolea, Jon, juntzan, eta orduan jarri genuen karteltxoa, sare sozialetan, ez, gitar jole bila gabiltza. Eta bentu baten, Andonik, mezu bat bidali zigun, eta hori interesauta zehola, eta berakin gelditu ginean, tal, dena ondo juntzan, eta ziginan jotzen, eta dana perfecto. Eta duela gutxi, komentau zigun, momentu hortan, ez dakit lagun batek esan zioela, misen abime gitar jole bila eta biltaldeak, eta bale, ikusiko eta. Eta berak bideo hori ikusizun, Bila de Bilbako bideoa, eta berak pentsauzun beretzat. Esto es en directo un poquito chungo, un poquito mal. Gero, karo, ensaiotan ikusiz, ja, etzan hori. Baina, karo, ke putada justo gure lehengo kontzertua gure kantekin, garabauta, igota, semifinal batean, eta puta mierda bat. Baina, bueno. Hori mierda, hori, zeak, presio gehiegi igual esperotzen dutena gerora begira. Bai. Baina, bueno. Bai, bueno, hori gertatu bintzan, eta pasata, eta... Baina, gero, edo zeinek ikuste baldimaek, sarreran ikusi dian Portugaleteko tripen bideo hori, jazta. Bai, hori da. Bai, edo bestela kontzertuta etorri, eta listo. Hori, bea, kontzertuta nik gomendatzei zuet, jute.
Venga, engutxiat atalontako azkeneko bi galdera, eta jugona birra baten bila jendea entretenitze egideken bitartean. Orduan, galdetu baiat orain, behatz estra bat euki beharko bauan, nun eta zergaitik? Fua, ze galdera. Ja. Hostia. Hau, galdera hau intziaten Instagramen, jarri nun behin hori story bat rollo, venga, ze galdera ingo zenioke gitarezketara etortzen da jendeari. Eta... Vale, badaki dela erantzuna. Bueno, ez da katoso argi, baina hola etortzen zaidan aburura da, eskerreko eskuan, ez dakit nun, agian amen, beste behatz bat edo amen, ez dakit, baina gitarran gertatzen zait askotan, bueno, gitar jole guztiak gertatzen zaigu, ezin ditugula alako pianoan oso erraz dien boizinak jotzen, segundaz dituztenak, ez? Hemen gitarra da... Bueno, soka honetan errezagoa da, baina... Eta jotzen badetxun... Alako boizinak... Eta sartu nahi badezu beste behatz bat... Super saia egiten da. Eta beste behatz batekin agian... Justu joan dek audioa pixkat pikutara, baina bueno, gure gaurko borroka horiek. Bai. Venga, eta oin botako jat azken galdera atalontakoa, eta jungo nauke ja audioa ondo jartzekenean ire zatutxori. Ondik ez. Ondik ez. Eo, a ver. Oin? Bai, uste bai ez? Eo? Bai, ondo. Jo pixkat. A ver. Nah, ez oendik bazio pixkat. Vale. Oin? Oin, ja, perfecto. Vale. Hori, azken galdera atalontakoa daek, ire ustez zerdeko beto edo zerdek nahiago. Gitarra txar bat ampli on batekin, ala gitarra on bat ampli txar batekin. Ez dut pentsau, baino agian, bueno, nik uste, bai, seguruenik gitarra txar bat amplion batekin. Ze askotan, nire gitarrak gehienak ez dira gitarra honak. Gitarra hon bakarra daukat. Eta hau gitarra txarra da, gero tuneo indet, osea, pastillak aldau... Hori da, hau ja duda bezala, hori da mitiko Jackson zazpizokakoa Zomanen 200 neuron dagona? Exacto. Endalara gaita mabost. Ez que nik daukat gitarra hori baita. Ah, bai? Justu ez daukat hemen, ze utzi nion ere taldeko beste gitar joleari, baino, klaro, nik ez daukat tuneatuta. Pastillak aldatuta merece la pena, ondo? Bai. Bueno, nik pastillak aldatu nizkion, eta gero amengo zejuela aldatu nion. Vale. Eraman nun Donostin Sergio Callejo, luthier... Bai, mitiko. Puto amo, bai. Eta supermajoa, eta beraren gana beti eramote ditut gitarrak. Eta hori, pastillak aldau nizkion, gero beraren ganara man nun, zejuela aldau, trasteako la nivelau, eta superkomodo. Ondo. Bai. Eta horrekin, eta galdera zintzen? Bai. Hori, bai, orduan nahiago gitarra txar bat amplion batekin. Ze ampli txar batekin, ez da gitarra oso nahi izan, eta superkomodo egon. Aizkin zuten basea, dios. Bai. Ados. Bueno, eman jo gegurra, pixkatean, gitarrai, ointxe nau. Vale. Ze jodezaket... Lehen, Tibaltek esan dit Framed Pieces kanta asko gustatzen zaiola, eta orduan hori joko. Hori da sarrera. Zese gehiago, adibidez, Way Out kanta, hasiera.
Listo? Listo, bai, menauk. Pena bat, ikuste jatenez berriro joan dek soinua justu aritzeala jotzen. Horren, etxekea zenbat denbora galdu bote diagu, baina, bueno, igualdik, lasai. Justu, etorri dek nire katua, baina, claro, ez zinek ikusi. Mugikorrak ikustekelako, de hecho, beste planoan etzio, baina, bueno. Vale, oin pasatu gaituk, por cierto, men esateik Anzenik Something New, Maybe, enseña algo. Kanta berriana. Imaginatzea, eta Andonik zuduk esateik bukaeran. Vale, bukaera. Hor ziok, justu katua ziok bai. aldeitea nahi dik. Ireki berko zio bat. Amaia, momentu bat. A ver, kepi. Hala, piti. Venga. Venga. Listo, barkatu. Esatik bukaeran juntala soinua, así que perfecto. Bukaeran juntala, vale. Orduan, nita mal. Eta nun bukaeran jontzeko ze berria. Bai, nik ara pentsatu ya da zira, baina ez emateik soinuatik aitukela, así que perfecto. Vale, pasatuko ditukoan gusto pertsonaletara pixkat. Vale. Orduan, lehengo botako jaten galdera dek, oain 3 galdera jongo dituk segidan ditukela galdera oso errazak, baina era berean galdera nahiko zailak. Lehenengoa dek, talde gogokoena. Hori bolada batetik bestera jotea taldea. Ez da talde hola gogokoeneko. Azket, nire bizitzan zehar gogokoen izan ditudan taldeak. Eta horiek, adibidez, txikitan ezen txikitan, adolescentea 13 urterekin, 15 hola, zan Billy Talent ezagutza duzu, Billy Talent rock alternatibo taldea. Sonatzezik, bai. Niri asko izugarri gustatzen zitzaidan, gustatzen zaire, baina ez ja inbeste, baina nire talde klabe. Gitar jolea superona da, osea, bera jotzen duna, zeusen zuten badezu, batez be, hasierako diskotan, gitarra gauza super kurioso eta guapa jotzen ditu tipuak, super berizgarriak, ez? Entzute zu gitarra hori eta zu tipo hau da. Tipo hau da. Gero beste talde bat hola berri txarrak, fijo, osea, hori ala da. Ala da, bai, Euskal Herri mailan, ja. Bai. Eta hori, eta uste ez, osea, 100% da nire bizitzan gehien ikusi dudan taldia, zuzenekoan, sin duda, eta gero metal eszenan gustokonekoak, Animals as Leaders asko gustatzen zait, hori obvio, ez? Bai, ez. Baita Veil of Maya oso gustokoa, Silosis komentau dut,
alako taldeak oso gustoko ditut. Eta gero, jazz edo fusion mugimenduan gehien gustatzen zaidana, con diferencia, eta be askotan ikusi dut, bueno, askotan irutan ikusi dut, baina, eta Tigran Hamasian pianista, ez dakit ezagutzen duzun. Ez? Ba, Tigran Hamasian pianista, kriston tipo, oza, increíble. Eta jotzen du jazz fusion musika folklorikoakin eta rock metal influenziekin, tipo armenioa. Eta adibidez guk haren grooveko drip bideo hortan. Bai. Ba, kontzertu hortan jo genuen bere kanta bat bertsionauta metalera. Gero entzuten badezu, apuntau, Space of Your Existence, tema hori. Vale. Bere azkeneko diskoa, bueno, ez, azken aurrekoa. Ta kanta hori, kriston lan hartu non hori transkribitzen eta gitarrea pasatzen, pianotik, gero sorte aukinun eta tipo batek youtubera egon zuen transkripzio osoa pianoana, eta horrek lagundu inzidan gero gauza konpontzen, akatz asko, den partituran, baina hori, arregloa egin genuen, Markau. eta ensaiau jo, baina behin bakarrik jode zuzenekoan. Ez zitzaigun asko gustau nola geratu zen. Ze oso zaila da jotzen, subdivizioa kintillotan dago, eta hori ondo jotzea tiki. Eta pixkat, irurak mugitzen ginean, pixkat tola eta ez zitzaigun gustatzen, hori ondo jotzea, bale, eta perfecto, baina azkenean ez da gure kanta bat, eta inbeste denbora hori perfekzionatzeko, eta hori esan genuen, bueno, beste bat joko deu, eta ez da arazorik. Eta gian oiek. Ados. Ez dakit. Ba, orain urrengo galdera, pixkat hildo beretik, baino un poco gauza zabal batetik pixkat gauzak zehazten joanez, diska gogokoena? Diska gogokoena. Bagian, ez dut komentau, baino, ez dakit gogokoena dan, baino igual gehien entzun dudana nere bizitzan bai. Eta da, gitar jole bat ez dakit ezagutzen desun, Owane edo Wayne, ez dakit nola auskatzen dan, tipo bat noruegakoa. Eta join bar dau, datorren hilabetean, martxoak 25, join bar dau Stage Life Bilbon. Berak, teloneatzen Plini eta hori da, bat tipo horrek ditu iruzpalau diska, eta bere hirugarren diska Yeah Whatever, hori da nere bizitzan gehien entzun dudan diska. Osa, atera zanian, uste 2018an izan zala, astero gutxienez 2 edo 3 aldiz entzuten nun. Eta bertako kanta batzukola transkribitu nitun, eta bai, osea, eta gaur egun baita askontzuten dut diska hori. Ez dakit, bere beste diskak ez ditutain beste gogok, baina diska hori justo asko gustatzen zait. Super ondo komposatua, melodikoki, super guapo, ez dakit. Ez badezu entzun, super guapo. Entzun goiat, bai. De hecho, Andoni... Da mezcla funky, rock, metal, jazz, incluso metal ideia batzuk, eta está muy guapo. Esatek Andoni hori, Owane Plini, bai, nik ja sarrera gerosita daizkia eta espalditik, enteratu nintzenetik hori Plini zuzenan ikusteko aukera izango dela, izango en plan de, guau. Bai, Plini be asko gustatzen zait, beneri Plini asko. Eta ez dudana komentau, baino rollo metal fusion estenatik, agian hartxeko, ez dakit ezagutzen desun, instrumentala. Tipoak, eske guztiak super onak dira. Nire lehenko dizka da, hola gehien gustatzen zaidana, bestiak ez ditutain beste jarraitu, baino, oso on. Bueno, ba hori, juteko gauza zabal batetik gero eta gauza konkretuago batera, falta zaigun azkeneko gauza da kanta gogokoena. Bueno, ez, zure kasuan hau azken bigarren gauza da, baina, bai, kanta gogokoena. Kanta gogokoena... Esan dizut galdera errazak direla, baina ez direla hain. Ja, ez, que ba. Agian esango nuke... Bai, Tigran Hamasian tipoan road song, agian. Edo The Kurt Jester Big kantu horiek Shadow... Ez dakit nola izan, diska Shadow Theater, uste dala. Diska hor, bi kantu horiek asko gustatzen zaizkit. Asko entzun ditu.
agian horiek. Jo gero pentsatzen dut berri txarrak, edo pentsatzen dut ez dakiz zer, eta bai kantoak eta torskit burura, eta orduan ez dakit zenik ignoritu, baina agian hori izango nuke. Bai. Ados. Eta hau normalean ez diat galdetzen, ze jende bat, gitarrista batzuk ez ditek ulertzen galderan nondik nahi diaten eraman, usteat ik bai ulertuko gela, eta tonalidade gogokoena? Tonalidade gogokoena. Ba, gitarra jotzeko edo entzuteko edo... Orokorrean. Ezken niri adibidez, gitarran jotzeko agian mi mayor edo sol mayor edo alakoak alaire soka jotzeko, alako akordiak, entzuten da? Bai, baina justu petardeo pixkatekin gaudea, orduan junda, ez da oso ondo entzun. Aldatu berriz. A ber, baina ondo guztia ja. Oin? A ber. Zer moduz? Oainik petardeo hasio. Vale. Lasai, bitartean nik joko jat arpegio bat. Oin, zer moduz? Oaindik pixkat bat zio gela zango niki, baina hobeto, Bai, baina gaizki bat zio. Oin, zer moduz? A ber. Antzera oaindik. Ilasai, bitartean Pepeko himnoa joko ja pixkat eta... Perfecto. Vale. Bai, solen eta min eta lako tonutan dazkazu eskura alaireko sokak jotzeko. Edo la menorren baita. Jo que sé. Alakoak iteko, ez dakit. Igual, hortik junda, hori izango nuke, baina ez dakit, Ez, hau, baita nik galdetzea pixkat, komposatzerako orduan eta nahi galdetzen maiak ni beti izan baiatu maior. Zeba, ez daukalako alteraziorik eta ez daukatelako purua puskatu beharrik pentsatzeko dominante sekundarioak, no seke, directamente pin-pan, en plan, oso visuala dekelako. Baina bai, gustatu zitzaiak gire erantzuna, azkenean, igual haiez pentsatzen gauza pragmatikoago baten gitarran bertan pentsatu beharrean komposatzeko, paperean komposatzea baino, ondo. Bai, eta esan duzunan hildotik baita, gitarra ikusita, esango nuke baita, segunetan nola fenauta dakadan gitarra, adibidez, hau, soka grabeena, si da, ez? Bai. Orduan askotan zin iten ditugu kantak. Gure epeko zazpizokako Away Out eta Reflection zin dauz. Azkenian zi da breakdowna egiteko modu lodiena edo hori da. Ta bestiak drop zen dauzenak, drop down dauzenak, bat down. Bueno, Bueno, bai. Osa, emergence bai da ondon, nik pentsatzen deten re, porque pentsatzen deten estandar. Baina bai, ren dao, eta bestia, drip, drip ez, azten da mi menorren, osa, sol mayorren, hori da, eta gero pasatzen da la menorrea. Baina, bueno, sin más, hori, sokai lodiena breakdowna lodia iteko. Bai, hori alaek, Pa que rompa, hori da. Ala izatek beti, bai. Bai. Vale, ze musikorekin egin gaukeira ametxetako taldea, en plan, rollo Dream Team. Baina nik jotzeko, haiekin, edo entzuteko? Nahi dekena. Horria zuen esku guztiat. Nahi badek izan daiteke gitarrista principala, edo nahi baldin badek, iaiz beraiek ikustera joango dena. Ba ez dakit. Bueno, osea, behin eman zan alako gauza batze. Nik Tigran Hamasian deskubretu nuenian, eta zin nintzanean entzuten, esaten nuen, tipo hauek, edo tipo honek, fijo metal entzutegula.
eta entrevista batian entzunion esanez mesuga gustoko zula, eta baita Animals as Leaders, eta pentsau nun, komo molaria kolaborazion Animals eta Tigran. Eta justo, azken aurreko diskan, takate alako featuring bat, Tigranen kanta bat, tosinekin. Eta nahiko guapo dago. Ta, baino bestela, ez dakit, ez dut pentsau, asko, horren inguruan. Nahi badak galdera bestera batera egin aldiat, eta rollo baterista gogokoena, bajista gogokoena, gitarrista gogokoena, en plan de azkenean, hori, etxauak zertan izan behar Dream Team funtzional bat izan aldek, amalgama bat de egoz ez tekena inoiz zertara iritsiko berez realitatean gertatzen da. Ja, hori bai. Baina, bueno, dekera bat hori galdetzeko pixkat ire guztoak nondi dijoazten hori instrumentalki. Bai. Ba, hori datorkit burura, eta bateria, karo, eske metal eszenan asko gustatzen zait, adibidez, Matt Karska Animalsen bateria izugarria da. Carbomb, ez dakit ezagutzen desun. Carbomb taldia. Da, itun daben musika da tipo mesuga, baino más loco todavía. Vale. Entzuten badezu, está muy guapa. Ta Elliot uste deitzen dala bertako bateria, eta izugarria da. Hori metal eszenan, baita Veil of Mayan bateria asko gustatzen zait, Periferi taldean gitarrista baita asko gustatzen zait. Eta gero, igual jazz eszenan asko gustatzen zait, Tigranikin asko jotzen duna, Arthur Natek tipua, edo Louis Cole, edo Nate Wood, alako tipuak asko gustatzen zaizkit. Rollo fusion, jotzen dabe jazz, baino... Osea, jazz tradizionala baita gustoko deta, baino fusion hildo hortatik juten diana asko gustatzen zaizkitola nasketa. Eta hori, bajujolea ez dakit. Horren berdin, de hecho, komentatu, Elena, aztu ze komentatzea, en plan, misen abimen, basua, osla suda, en plan, nahi hau duzu ordenagailu bat jarri, tipo bat jartzea baino, edo nola da kontu. Ke ba, osea, oin ja bai, baino enginan hilabete asko bajujole bila. Eta etzan jarri genuen karteltxoa Donostiko, Ibarko, Durangoko, ez dakiz zenbatokiko musika eskoletan kartela, txirulan, interneten, etzan etorri batez. Abeslari baita, abeslari bila egon ginen, eta kartela jarri genitxun, eta bi etorri zidan probatzera, batek txanda bat, etxea, guk ez genuen bidali, bera etzan bueltau, eta beste bat, hilabetez edo etorri zan, baina esan zigun beste talde bat zekala, eta ezin zula hola konpaginatu juntzan. Eta orduan esan genuen, bueno, dakagunakin aurrera, eta listo. Vale, orduan basio joaldeik ez tezuela nahi. Vale, urrengo galdera. Por resumir. Ze talderekin batera jotzea gustatuko litzaizueke? En plan, telonero bezala, edo kartel berdinean, hori misen abime eta beste banda bat, edo artista bat. Jo, Euskal Herri mailan, adibidez, Euskal Herri mailan Lanprea taldea, adibidez. Lanprea oso guapo ongo litzake, gaina haiek iten duten metala da más técnico, ez dakit, más death metal técnico progresivo hildortatik, pixka desberdina, baino nik uste kartel nahi musiko oso onak dira. Kartel logiko izango litzateke, nik uste misen abime eta gero Lanprea. Bai, eta Borja Mintegiaga Borja Mintegiaga izugarria da, Mikel baita bateria jole izugarria da, eta bajulea ez deta inbeste ezagutzen, ez da katola gehiago kuadrata, baina ikusi dudanagatik oso ona da baita. Eta gero beste talderen bat, amengo jodeu ja Wizrezekin, baina lagunak dira, eta super gustora, Kalatea baita lagunak dira, haiekin jodeu, eta oso ondo. Gero Ibartarrak dira baita Hellwatch, TG Azpeitiarraek Hellwatchuko gitarrista. De hecho, elkarrezkatatu nian bere garaian, eta bai, TG zautzeat makina, eta Hellwatch zuzenean ikusizkiat eta oso guapo ziok.
Bai. Bai, eta ez dakit, hola estilo aldetikan, haiek, bueno, Adrenalize baita Donostiarrak uste diala, Adrenalize taldea, da hardcore melodiko tekniko, hola pixkat desberdina, baino, guapongo litzake, gero Espainia mailan Jardín de la Croa, adibidez, ez dakit ezagutzen desun, math rock, hola, bastante tekniko, post-rock, math rock, hola iten dabe, eta oso guapo dago. Tundra pixka ambientalagoa da, baino mola mucho. Wormed sería la hostia baita. Eta maila hola estatalian, Espainia mailan eta Euskal Herri mailan, hoiek esango nuke. Bueno, berri txarrakekin jotzea izugarri izango litzake. Eta baita sutagarrekin, haiek eibartarrak izan da, sería la hostia. Haiek dakate estilo klasikoago bat, heavy metal klasikoagoa, baina molaria muchísimo. Osea, makina batzuk dira, osea... Orain pixkat beranduago emango dira eta aukera Aitor Gorosabel mentzionatu alizateko, baina... Ez que bai, ez que zutagar, tio. Ni nago oso fanboia, ikusteko horratzean zer dauka. Ni nago zutagarren oso fanboia, baina arrazoiarekin. Osa nahi, ez dek fanboy sin cabeza, ez dek fanboy, baina diralako putos makinas. Bai. Ta bere garaian musika hori itea, hemen, baita. Etzeon, ezebez, edo... Eta aurreko astean egoitzek esan zian, ez dek bakarrik aia izela musika hori egiten euskeraz, egite ezten momentu eta egoera baten, baizik eta gainera, aia egiten kriston nivelarekin, en plan... Zutagarren lehenengo diskoa hitzek eta, ostia, batzutan gezurra mateik 18-19 urte zeskatela. Orokorrean, esatek, ostia, pena badek soinua ez tekela igual beste munduko ezer, hori, da holako grabatuta 81an, eta, bueno, jakizan grabatu ziaten eta ze kondiziotan, ez, baina nabarmentzen degen kalitate hori, dio, ni flipatu itiat. Bai, zuta makinonez. Ta be, astutan ekan baino, eibarratarrak dira baita Cerebral Fusion Brutal Death Metal taldia. Sonatzezik baita. Bai, ensaio lokaletan dauz baita, gure lokaletan, eta ezkidea makina batzuk. Eta jekin jozia baita, super guapo. Ja maitzen junberko jau, maikaterdiak jo zizkuek, hendik hemen kaldera bat edo beste zeuzkeat. Así que hau etxek botako izkiat, eta ja hemen utziko ja gaurkoz. Perfecto. Vale, ikusteko falta zaiken kontzertu bat, daukeken hor oraindik ez dek aukerarik euki zuzenean ikusteko eta nahi dek. Joder, adibidez, datorren martxoan datorren kontzertu hori, osea, Plini, Jakub, ez dakit nola auskatzen da, bera bizena, eta gero Juan eta Jack Gardiner, kontzertu hori bat litzake, eta gero baita Snarky Papi, ze justo pandemia baino lehen, sarrerak erosita genezkan, eta pandemiakin pikutara juntzan, kontzertu hori, putada bat izan zen. Eta... Joder, periferi baita. Gaur egun ez dut hainbeste entzuten, baina bere garaian asko entzuten oso gustoko nekan, eta resura junin bartzian, 2015 usteet, eta justo bi azte lehenuo pikutara juntzian, putada izan zen, baina bueno. Eta bueno, talde asko dauz, talde asko. Ze artista berpiztu gauke? Ze artista berpiztu? Joder, adibidez, esango nuke adibidez, bai, agian Txikorea ezagutzen duzu pianista. Ez? Sonatzezik, baina ez... Nik beti ez, Txikorea, pianista, jazzerua, tal, baina fusion, eta nik ez dut inoiz, duela gutxi arte, ez dut inoiz sola sakonean nahi sartu bere diskografian, entzuten, eta justo sartu, eta hil nintzen. Eta nik me cago en la puta. Gaina jasaldia etorri izan duela... Ez dakitzen bat urte. Ez dakatola, baina etorri izan, eta da justo, justo sartzen naiz artista entzutera, eta hil ditzen da. Joder. Que puta da. Ma bai, tio. Eta adibidez hori, baina ez... Gehiago pentsatzen bat, gehiago aterrako ja, fijo. Ja. Baina bat esatearren, hori. Ados. Bale, oain, egin goiat galdera bat,
berez, bueno, eske galdera hau ez diat egiten puntu konkretu batean, baizik eta cuando surja, ez? Baina galdera hauin gabe ezin diat zuzeneko amaitu. Orduan, galderaek, la resistencian bezala zenbat hiru daukaken, baino nik galdetzeiat beti zenbat gitarra dauzkak eta zenbat hiru ordaindu ditu gitarra horiek. Ah, vale. Ba... Eta dek, hori, galderaziak momentu hontan dauzkakenak, ez igual orain dela 5 urte neukan gitarra bat, jakin orain momentu hontan zer daukaken. Vale. 6 gitarra ditut, 6 gitarra ditut, eta hau da ia gehien jotzen dudana, azkenean misekin honekin jotzen dut, eta 180 piko euro ordaindu nituen, baina gero, karo, pastillak erosin nituen, eta zejuelan asuntuakin juntzian beste 300 euro. Bostegu, esan gaiago. Borobiltzeko. Bai, hori da. Gero da zalantza hori, ez? Osea, merezi du gitarra txar edo mediokre bat erostia eta gero tune hau, edo zuzenian gitarra bat erostia, ez dakit. Baina nik hori non, eta honekin hori, 500 euro guztira, zango nuke. Gero, hau da nire lehengo gitarra. Nire lehengo gitarra, bueno, bigarrena lehengo alitzake akademi mierda hoi. Eta hau izan zen... Mitiko RG, ez? Bai. Hau da Joe Satrianin replika bat. Nik enekin, enun ezagutzen Joe Satriani, baina esan nun, hau, eta listo. Eta nire gurasoen opari bat izan zen, eta usteet honek balio zitula 600 euro aldera, hola, gama media bat. Gero... Hau da nik erositako lehengo gitarra, nire diruakin, eta onena, karestina, ESP Eclipse, Eclipse bat. Hau ja ez da fabrikatzen, ze Gibsonek demanda bat jarri zion ESP-eri. Eta oin, ikusten dezuna da Eclipse B, eta ez ditu 4 potenziometro Les Paul bezala, ditu 3, eta puntio agudoagoa da, eta hola. Eta ari zirenean, uste, justo momentu hortan eman zala aldaketa hori, eta ez itxusten, ez egon estokik, ia. Eta orduan alako batian ikusi nun web horri batian, eta honek balio zituen, uste, izan ziala 1.300 euro edo hola. Baina hau jotzeko eta hala honena da. Ez deta inbeste jotzen gaur egun, hau daket drop zen afinauta. Ez da gehien jotzen duan gitarra, baina pena da ze, lehen asko jotzen du. Gero, hau da hollow body gitarra bat, honekin jotzen dut Big Banden, eta hori jazz jotzen hasi nintzanean, eta guzti hori pixkat beste gitarra mota bat probatzeko hau erosin nun. Eta desberdina da, mastilla lodiagoa, eta resonantzia gehiagoekin, azkenean da semiakustikoa. Baina ez da oso ona, da bastante txarra. Hau pandemian erosin nun, eta izan zian 300 euro aldera. Baina hau ez dut tuneatu. Oindik dago cejuela de plastiko, pastilla puta mierda, baina bueno, nahiko ondo. Ez que hori putada da, ez igual, ja beste estilo batzutera pasatzea izenan adibidez jazza eta hori, eta claro, ez que ezin dek erosi 2.000 euroko gitarra bat. Claro, keba. No. Ez que... Eta gero daket, gitarra de nylon, klasiko hau. Beste klasiko bat daukat, nire benetan lehengo gitarra izan zana, komento dizut lehen, hasi nintzala gitarra klasiko ikasten. Beste bat daukat, baina ez dakat hemen, ez dakat etxi honetan. Eta hau da Admira bat. Mitiko Admira, bai. Bai, hori da Admira, eta txirulan erosin nun, eta izan zian 300 euro aldera, 200 da piko 300 euro aldera. Eta dake kortia, eta pixkat finagoa da. Ez da hain lodia. Eta jotzeko asko komodoa. Ez da bakarrik jotzeko gauza klasikoak, beste mota bateko. Eta gero hori, uste, hemen ditu danak hauek dira, eta gero daket baju bat. Hau, Harley Benton bat, nahiko txarra, beste 300 euro aldera.
baina hori bosokako baju bat erosin nuen, justo miseko kantak grabatu baino lehen. Eta bajo erabili nuen, bai hori da, bajo erabili nuen grabatzeko, baina gero nasketa prozesuan esan oso ondo entzuten, inun audioakin MIDI atera, eta MIDIakin beste bajo virtual bat erabili grabendako, ze pastillak ez dira oso onak, egia esan oso ondo grabatu, eta lako nasketa bat egin nuen azkenian pluginakin, bueno, instrumento virtualakin, eta bajoakin. Eta hauek dian ere gitarrak. Erki. Oin de puta madre gelditzen ziteka hau galdetzeko ea zein den nire ametxetako gitarra. Ui. Ez dakit ametxetakoa, ze azkenean oso niri 10.000 gitarra erosiko nituzke, eta adibidez Strato edo Telecaster bat izatea gustatuko litzaidake, edo Fender, edo Iconic Guitars be asko gustatzen zaizkit, egiten dituzten gitarra customak, bai Stratoak eta Teleak. Gero asko gustatzen zaizkit gitarra hasieran batez, baina asko gustatzen zaizkit pala ez dituzten gitarrak, Kissel, Strandberg talako markak. Mitiko Peider. Gaina behin probatu ditut, bakarrik behin probatu dut bat, alakoa, eta eske super ligera. Benetan, bizkarran dako, hola ez dakizen bat ordu ensaiatzeko eta gero zuzenikoan jotzeko, eske alibio bat. Talako bat izatia baita tarea guapo, eta ez dakit. Zait burura etortzen alako beste gitarraik, baino Ados, hoiek esango nuke. Vale, oin galdetu izkiat, bost gitarrista gogokoenak edo aipatu nahi ditugenak internazionalki eta beste post Euskal Herri mailan. Vale. Euskal Herri mailan esango nuke Aitor Gorosabel, aipatu inbardeu. Nola ez? Hori fijo. Gero Gorka Urbizu baita. Aipatuko nuke. Naizta oso teknikoa ez... Esan. Ez, naiz eta oso teknikoa ez izan egiten ditun gauzak, ezke kantetan super guapo da. Eta gaina ikusten duzu progresioa, ez? Nola zizan bera lehengo diska hortan ia zutagar antzeko zehoz egiten, eta gero nu metalen estena hartuz, gero punk rock edo hardcore melodiko estenatik pasa, gero más popero, gero ez dakit zer, eta stonerra hori da. Bai, oso gitar jole ona, batez be kanta komposatzerakoan, ze gaina ikusten duzu, eta askotan, diskotan, bi gitarra da, osgarau, eta gehiago, edo 3 edo 4. Eta gero zuzenekuan, berak, kriston habilidadea daka, dana entzuteko. Bera, gitarra batekin ite ditu arreglo guztiak, eta alako moldaerak asmatze ditu, gero zuzenekoan ez gelditzeko pobre kanta. Eta hori, ez egit, behintzat aipatzeko, eta tipo, bai. Gero, Euskal Herri mailan, Borja Mintegiaga aipatuko nuke, baita. Borja Mintegiaga, bai. Tipoa oso ona, bai. Asko gustatzen zait nola jotzen duen. Nik deskubritu nun Kissel solo horrekin. Nike bai. Irabazizunean Kissel. Nike bai. Eta gero idatzi nion Instagrametik, atera zuten justo EPEA, eta hori erosteko EPEA, eta hori. Eta, bale, 3 ja, beste bat... Euskal Herri mailan... Ez dakit nola ditzen den, baina Adrenalize taldeko gitar jolia, bezlaria baita dala. Tipo hori oso ona da, eta gainea gauza oso txungoak jotze ditu, eta aldi berean abesten du. Ja, eske hori... Ez dakit nola ditzen den, barkatu, baina... Nik ez. Bai. Baina tipo oso ona. Eta... Nor gehiago dugu nuke... Baina azkena falta zaik. Oin ez dakit. Bai, ez dakit, a ber.
Hombre, nire taldeko Andoni, aipatuko nuke. Andoni oso makina. Ta gero baita, bai, Andoni oso makina. Eskotan esateu ez dakila asko, no seke, baina bai, Andoni oso makina. Andoni 4-5 urte zamazki gitarra jotzen, usteiat, okarrez banatxe. Ja, hori gaina nahiko gutxi dara, bai, baina kaina handia mandio. 4 urte zamazki eta hola jotzek, ez esaten nahi, ez. Bai, kaina handia mandio. Ta gero, karo, ez da Euskal Herrikoa, ze tipua lehen aipatu dudan Brian Hatching, bera ez da Euskal Herrikoa, baina, bueno, bilbotarra da baita, ez? Osea, ez dakit amasei, 18 urterekin amasei, edola etorri zan oian bizitzera. Ta posible da, bera aipatuko nuke, ze tipo oso ona, eta berak ditun kantuak asko gustatzen zaizkit. Oindik ez du ezer grabau rollo Spotire egotzeko eta hola, baina zuzenekoak asko man ditu, eta mola mucho. Vale. Eta biek Euskal Herrikoak. Eta internazionalki, beste bost? Internazionalki, internazionalki aipatuko nuke, Tosin aipatuko nuke, azkenean metal modernoko estena hontan oso irabiltzailea izan da. Gero mitikoak, karo, eskestiba, Joe Satriani eta hauek. Bueno, aipatuko nuke, bost dia ez, Tosin, gero Guthrie Govan, tipo, es que impresionante. Aristocrats behin ikusi nun Bilbon, eta izan zen... Bai. Norkeio... Nere irakasleadek Guthrie Govanen ikaslea izan dako tipo bat. Bai. Eta nor da, zure irakaslea? Raúl Vera, tikizena. Gazteizen moitzedek, tipo oso jazeroa, hori igual, teknika metalero handa etziak igual asko man, baino, bai, tipak jazz fusioa jotzeik, zekak diskoa Chromatic, zekak izena. Vale. Eta oso makina tipoa. Vale. Bardun, piru ez? Esan dek, Tosin Guthrie Govan eta? Vale, bi izan ditut. Bi esan ditut. Karo, nik aipatu metal munduan baita nik uste aipatuko nukela periferiko Misha. Ez dakit ezautzen duzu. Misha Collins, ez? Ez Misha, ez dakit nola duna bizena. Misha Mansur. Hori da. Bai, Misha Collins aktore bat ustea dekela. Ta tipuak baita mesugatik edo mesugako influentzia horrekin hasi edo irokizun metal modernoan bide berri hori, eta niri asko gustatzen zait tipua, gaina gauza bastante innovatzen du, sartzen gauza orkestalak, elektronikoak, eta ez dakit, tipua asko gustatzen zait. Ez da hain teknikoa edo hain baino komposizio aldetikan tipo zona. Eta gero beste rollo jasero hauek dianak, adibidez Julian Lage, ez dakit ezagutzen duzun. Ez zonatzen. Julian Lage, tipo oso ona. Asko gustatzen zait. Eta gero baita Brianek gomendatu zian tipo bat, baina berak uste gradu amaierako lana edo master amaierako lana bere inguruan intzun, eta nola ditzen da? Burutik juntzait, papatian. Etxe momentu bat. Zai. Vale. Jonathan Kreisberg. Vale, etzi zonatzen ez da. Jonathan Kreisberg, tipo zona. Vale, hauek nik apuntatzizkiat eta gero biztazo bat ematez bat neuk en plan... Vale. Pizkia zuen komendiokin. Oso ona. Ados. Bai. Baina amaitzeko, azkenean 12 gutxi ia 12 iritsiko gaituk. Ja. Nere ez lasa, ni oso gustora hona, imaginatzeat ire baietz, espero ia behintzat. Bai, super gustora. Eta galdetuko jaten azkeneko gauzaek, orain arte orain ontxe galdetu izkat ire gustoak ez, pixkat. Eta orain nahi diat jakin ire antigustoak. Da nik emango banean orain bertan aukera, mundu mailan, edo Euskal Herri mailan, nahi direken bezala, edo bietan, artista edo banda bat desagerrarazteko, eta horrekin
bere disko eta kanta guztiak baita ere desagerraraziko dituk, nor hautatuko duke? Ez dakit ze talde edo artista konkretu, baino badakit ze generotik jungo... Eta hori da reggaetoia? Bai, osea... Vale, es que bastante, bai. Osea, hirugarren aldia da, esate dutena reggaetoia. Horregatik, ja, banekin. Bai, osea, baino lehen duela urte batzuk askoz haterragoan nintzen. Gaur egunen naiz hain hater, eta naiz ta ez disfrutau, eta festan juten naizenian naiz ta gustoko ez izan, eta ez disfrutau, eta produkzio asko mirestekoak dira produkzio atletikan, ez? Oso ondeina daude, erabiltzen dituzten soinuak, nola da nahaztuta, osea, super kurraua. Eta hori behintzat, ez dakit, miresteko da. Edo puntu hori errespetatzen dut, eta gustatzen zait, baino estiloa ez dut bat ere gogoko. Gauzak, adibidez, nazketak egiten dituzten artistak, bai, haiez, Rosalian azkeneko diskoa niri asko gustatzen zait. Igual pixkat kontraintuitiboa izan daiteke, ez? Metal entzuten duguna edo eta. Baino... Nei personalki iruditzen zait, nik Rosaliakin lan junten ja pertsona konkretu batera. Netzat Rosalia argita garbi dago kriston artista ona dela, hor ez da dudarik. Nei gertatzen zaidana da, gehiago gustatzen zait bere alderdi flamenko hori, bere alderdi experimentala baino. Orduan mitikoa bizkotxito edo horrelako kantak nei etzaizkit gustatzen personalki, baina nei ez didalako ezer esan nahi, en plan, gero produzioa eta oso kurratua dago, eta nik ulertzen dut dela gehiago saiakera experimental bat, ez, ba, kantu agradable bat egitea baino, ez. Baina gero adibidez, mitiko, ba, hentai edo horrelako kantetan, ez dut, ostia, hemen, tio, kanta ondo ziok, zen nahi, bai. Eskala, Hori da, bai. Bai, horretik, alako nazteak edo ez guztiak, baino artista konkretua gustatzen zaizkit edo disfruto ditzaket, baino beste batzuk ez. Eta agian, osea, ni nahiko irekia naiz, ez? Musika entzuterakon, musika elektronikoa asko gustatzen zait, flamenkoa lehen oso heiterra nintzen, eta asko gustatzen zait, baita folk baita, osea, folk desberdinak, obviamente, folk herrialde bakoitzean desberdina da, baina bastante gogoko dut. Ez dakit, baina bai masan produzitzen diren alako kanta elektrolatino ezena ez zait sartzen, ez zaitola sartzen. Eta hori, zango nuke. Ados. Artista konkretuak ez ditutola asko txagutzen, ez? Izenak eta torrizkit burura, baino, txokize. Camilo, ez dakit ez diot ez da aurpegia jartzen, baino badakit tipo bat alako musika egiten duena. Jo que ez dakit. Ba, lasai, ez dagoak ez da ditzen konkretu bat esan beharrik, sin bas. En plan, deuk pixkat jakiteko, bai, hori, ba, nondik igual. Eta, baita irutzen zaidak dela nahiko adultoa, esango nian, esatea hori, esan dekena, ze hori, naiz da ez gustatu saiatzea izmintet zerbait errespetatzen, ez? Ni baita negorri identifikatua sentitutu nahu, ze lehen ninduan mitiko reggaetoia mierda badek, metala espaldima eta espaldima dauzka 56 akorde lehenengo ruedan mierda badek, eta... Baina gero konturatzea naiz da igual hiri pertsonalki ez gustatu entzuteken musika adina, hori lan bat dagoela atzean, eta dagoela hori produkzio bat, dagoela beti norbaitek lan bat egin duna eta ordu batzuk sartu dituna hortan, ez? Eta orduan ikasi nian esaten, puta mierda badek esan beharrean, nei ez zait gustatzen esaten ikasi nian. Bai. Eta hor nahiko identifikatu sentitu nago horrekin. Bai, hori da. Ba, eaki, amaitzeko ingo jau, mesedez izak azken aldiz mikroaren movida, hartarak gitarra oso ondo entzun dain, eta hori eskatuko jat, jotzeko zerbait gitarrarekin iknaideken soinua, eta ni saiatuko nauk gainetik zerbait improvisatzen, astero usteat berdina improvisatzen amaitzea dela, ze nire betiko likak jotze izkiat bat bestean atzetik,
Baina, bueno. Bueno, danoi gertatzen zaigu gauza bera da. Baina, bueno, kurioso gehatu egirek. Así que, Vale. nahi deke bezala emaiok. Beste gitarra hartu dut, ez dakit nahi gabe hartu dut, baino... Arazoi gabe. Venga, emaiok. Jokoe, eta adibidez, drip kantan estribilloa, ez? La menorren dago, orduan. Ba. Bueno, karo, kasu hontan, la menorren dago, baina gauz drop zen. Orduan, kendu jo zutonu bat. Baina, bueno, nik jokoet. I lasai, igual lehenengo notak ez dizkat klabatuko, baina gero zerbait ingo jat. Vale. Eskerrik asko da, noi. Perfecto, orduan. Aio, aio. Bueno, agur. Eta maitu.